A, B eta D mailetan Jon Ordóñez Garmendia, Maitan Elegarreta Etxezarreta eta Ekaitz Goikoetxea Asurabarrena aritu dira epaimai lanak egiten. D mailatik hasiko gara eta bertso ataletik eta sariak banatzen arituko da Maitan Elegarreta. Txalo Maitan ere. Eskualdeko ikasleak dira oraingo honetan 2004 eta 2005 urteetan jaiotakoak. Bertsoen atalean, 2 aipamen sari banatu ditu epaimaiak eta horietako bat Sara Etxabe Etxeberriarentzat. Berak idatzi du Zaldibia bisitatzen bertso sorta. Xabier Aldanondo Izpuruarentzat beste aipamen saria, Gabonak bertso sortagatik. Txalo, Xabier! Gorde egingo diogu saria. Bigarren saria, Maren Mendizabal Izagirrerentzat. Berak idatzi du Monja eta Paiza bertso sorta. Eta lehenengo saria irabazi duen bertso sorta Kadim Xokek irabazi du. Eta berak ikasleon bizitza eskolan lana egin du. Opa, Kadim! Hitz lauz ere makina bat sari ditugu banatzeko. 3 aipamen sari. Bata, Paule López Alonsorentzat. Nor zara Heimer jauna? Lanagatik. Beste aipamen sari bat Eneko Goini Egurzarentzat. Idazlana Anderren egunkaria. Otxate. Eta 3. aipamen saria Maletin ospetsu bat idazlanarentzat. Egilea Amets Sierra Godinez. Hirugarren saria irabazi duen idazlanaren tituloa Paradisuan preso eta egilea Nerea Urteaga Riaño. Apa, Nerea, txalo! Nire alaba Maite Alemaniatik bueltan bada ere, badiru 3 hilabete oso-osorik hementxe eman ditudala. Izan ere, bere senarrak erretiro hartu orduko hasi ziren esamesak. Orain arte egin gabekoak egitera Maitetxu, denbora urrea da. Asko dira erretiratu ahala gaixotu direnak, gogoratu bestela Erramun eta Patxirekin. Alemaniarako bidaia itzeka polita suertatu zen zaharen egoitza baten bila hasteko. Zuzeneko arreta erabiltzaia nagusi, autonomia, duintasun eta garapen pertsonala bermatzen duen egoitza. Asteamien animazioa, errehabilitazio eta erizaintza zerbitzu finkoak. Arratsaldedo, tailarak eta iruilero irteera. 3.000 metro karratu erabilgarri 4 solairutan banatuta, espazio zabal eta lasaiak, lorategi ederra. Resort horietako batean bezala, paradisua dirudi aike. Familiaren bete-beteko ardurak bere ondoriak izaten dituela jakinarren eta etorriko zena susmatzen manuen ere, enuen atsegin izan. Eskerrik asko, Nerea, polita da zuen lanak ezagutzea.
bigarren saria Alexander López Lasarentzat, eta berak idatzi du herri arrantzale batean idazlana. Carmeneko ama Virginari 11 bat errezo egin nion nire aita bulta zedin. Baina orduak pasala gure esperantza txikituz eta tristurantuz zijoan. Urrengo irudia amaren eta aitaren arteko besarkada izan zen. Amaren malkoak aitaren aurpegiko gatzarekin nahastu ziren. Korrika batean haiengana hurbildu eta amak bezala aita besarkatu nuen. Ez zuen labanda usainik. Ezaguna zitzaidan usaina baizik. Kresalaren usaina. Egun hartako itxasen batak nire herriko 22 arrantzale eraman zituen berarekin. Baina arrantzale hori arima bizirik dago oraindik. Aupa, txalo! Lehenengo saria iragana atzean etorkizuna lanak irabazi du. Eta egilea Telmo Munduate Goikoetxea. Txalo!